Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskidin, arrosa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzu txikiak besteak handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute azkar irten, Ameriketan wof, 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 Italian bau, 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 Txina handian wan, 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 eta Euskal Herrian zau, zau, zau. Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskidin, arrosa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzu txikiak besteak handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute azkar irten, Ameriketan wof, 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 Italian bau, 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 Txina handian wan, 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 eta Euskal Herrian zau, zau, zau. Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskidin, arrosa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txau, txau, txau! Utzi niri, beti zu hasten zara. Ni naiz geltokiko nagusia? Eta ni munduko makinistarik prestuena. Eta? Ba gaur, nik agurtuko ditudala gure lagunak. Kitxo, Pepitxo. Kaixo, Donostia! Arratsaldeon! Arratsaldeon, Donostiarrok, ongi... Izan zaitezte guztiok, ongi etorriok. Ongi etorri trikitraka trikitroneko geltokira. Gaur gure geltoki zoragarri honetan, munduko artistarik handienak Ikusiko dituzue. Besteak beste, Elbi eta Bere kanpin xelebreak. eta Txirri, Mirri... Eta Txikibito Potoloa. Nahikoa da, egon zaitez isilik, eta utzi behingoz kanguro saltoak emateari. Aizu nien abil saltoka? Saltoka, bai, saltoka, nire buruaren gainetik itzegin izateko. Barkatu, baina nik ez dut horren beharrik. Nola ez. Ba, zu baino asko saltuago naizelako. Baizera, mundu guztiak daki, ni zu baino garaiagoa naizela. Kakanarru. Zer? Kakanarru! Begira, txapel horrengatik ez baliz, ipotxa emango zenuke. Ara norkitze egin duen.
Iñaki Perurenak. Nukizu zikina. Nagusi, pasatu egin zara. Nire horrea berreskuratu behar dut. Txaparroi ederra bota diozu Pepitxo kakainerru horri, Ez zuen gutxio merezi, Aizu baitan ez txirikatuko dugu, Pepitxo? Bale, ara ze ikasi dudan, Ia, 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 Pepitxo da txikia! Ea denok! Ia, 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 Pepitxo da txikia! Ia, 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 Pepitxo da txikia! Eta beste moda, arru, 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 Pepitxo kakan arru! Arru, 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 Pepitxo kakan arru! Azkena! Arru, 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 Pepitxo kakan arru! Primeran! Listo, hementxe naiz berriro. Nik neurtuko zaitut denago. Ados? Nahi duzunea? Tira... Aha. 180. Ongi, ongi, ongi. Orain zure txanda. Neurtu iristen bazara. Ja. Bat, laro, geita, ma? Jope! Ia 2 metro! Hau zidezte zina da? Arrigarria? Michael Jordanen ondorengo alai! NBA-an jokatuko dut. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Eta saskira! Nor da hemen txikia, senyorita? Aitortzen dut, harrituta nago. Zure inteligentzia zu ezain txikia, ganeska. Txika! Ara, kontxo, Ze zapata politxa dituzune, Pepitxo? Ikusten duzue? Merkadilloan erosi nituen. Gustatzen zaizkizu? Merke. Trampa itzela egin didazu, Trampa. Plataforma txiki batzu besterik ez dira. Elefante baten zapatak irudite, Pepitxo. Zudakazu narro sendua zuke, Tira nagusi. Ut ditzagun eztabaida inozoak eta umekeriak. Eta aukeratu ditzagun 4 ikazkin. Gure Pelipe dagoeneko gosetuta egongo data. Ondo da. Zozketa egingo dugu, Eta gero konponduko ditut nizurekin kontuak. Kakanarru. Ara, zer dugun hemen? 4 tamainako ikazkin aterako ditu gora itxe bertan. Tira, gaurkoan ere gure lehiaketan 4 ikazkin arituko dira. Horretarako zozketa egingo dugu, Talde gorrian... Ane Fernández, de Tordadilla, segituan! Haupane, Arratxaldeon! Kaixo. Zorionak, kontentzade? Bai. Jolasteko prest? Bai. Zure kidea ezagutuko dugu, bai? Ja, talde gorriko 2. lehiakidea. Garazi Arrieta Pildain! Tordadilla! Iepa, zuan zara Garazi! Bai, konten altzade. Gogotxu etorri zera jolasteko? Bai. Bai, ez da, tira bat talde gorria osatu dugu lagunok. Oso eta orain, talde urdineko partaideak ezagutuko ditugu. Ea. Noa Iturripea! Arratxaldeon, Noa? Arratxaldeon. Urdinez jantzira gainera? Bai. Primeran, talde urdinekoa urdinez, ala behar du, oso ondo. Eta ezagutu dezagun talde urdineko 2. partaidea. Asier
Telleria! Arratsaldeon, Asier. Arratsaldeon. Tamainako igazkina zarazu, ezta? Bueno. Bueno, ikusiko dugu. Ezagutzen ditugu, bai talde gorriko partaideak eta bai talde urdinoko partaideak. Hori da, Felipe Goseak dago Donostiara heltzeko ikaragarrizko bidea egin dut, beraz, ikatz asko beharko du gaurkoan, bilagoaz, gero arte. Guaze, zapaldu. Kuadrilla! Arratsaldeon, kaskamelon! Zer modu zarete? Bop! Pelos? Eltxo batek eraso egin dit, Aizue, ondo pentsatuta estarritzekoa, Estarritzekoa, hain naiz irakargarria eta moñoñoa eltxo ustean igana etortzen dira. Wow! Hau ez da eltsoa, Hau arkakusoa izango da. Banikien Donostiako arkakusoa famatua zirela. Baina pentsatzen nuen artistak tratatzen bazen ekitela, Ez duzue hau garbitu, Narratxalakoa jupinos. Wow! Pupua! Ambulantzia bata! Wow! Arkakusoa ez, Hau sorri bat izango da, Sorri erraldo ja. Itzildu eta begira nola geratu zaidan lepoa. Begira. Ikusten da? Ze ikusten dut hemen. Barbantzu bat. Gaizto simelak zarete, Bihotza dokezu pipia jamna, Zue bota diezue, Ba, horrein, atzerretu biten naz. Ziribiton, Impraganti errapatu haut. Nei laguna zirelakoan eta gintzen, Oso baizkizauk hori, Lagun bat horrelako aitea. Tira, txirriri egitea, hori ondo zauk. Baina birriri, gaizki dagoela oso, baietz. Oso, eski. Ideia bikaina izue, ideia bikaina. Hori ze, txirriri inbiar zau. Segi hori eskutatu da, txibiton, segi hori eskutatu da. Da ikusuko zorki pasako dugun, mususuri, inusente horren kontura. Ondo altzarete! Arratsaldeon Donostia! Tira, barkatu pixka bat atzeratu banaiz, barkatu? Mai, dutxan behin ez aizibili, Oi, bitxura, baldarra mesez, zikin-oso! Aizak, mirri, ni egunero garbitzen aizen horietakoa naiz, Ez zuek bezala, lau tanta triste kumplitzeko ere beti purrustaka. Narratz, baino narratzagoago. Xerrien familikoa ematen duela, Eta, barka betxatel xerriek konparazioaren atrebentziaren gatik. Aizue, zuek hain zikine ikusten nauzueni, Tira, ez dute zer ulertzen, mirri. Bai, oso. Ni beti izan naiz tipo dotorea eta txukuna.
Eta gaur ere ondo garbitu nahi zona etortzeko. Mesedez, baina ikusta besteik izago, esurriatu nigana, seguro sorriak dituala, askuria hasi nau sentitzen, askuria hasi nau sentitzen. Hau gehiagikeria. Txirri, hori, baina nolako zorriak, bia saundiat, hemendik eguzteikiat, hala, eltsoa. Sorri. Baina zer da, hau? Beste bat! No, baina... Ara! Txirri, hortxe bai, gure. Baina hau eraso itzela da, baina zeak raio... Ekatonbea da, hau, mirri! Txirri, mesedez, joan adi, laster batean, medikoaren gana, sorrien kontrako botikarik ematen dian. Baniak, bai. Aixue, salatari kontako atillo kuadrilla daukagu hemen, Txirriton, kategoriako bikotea gaituk, Arki pasadia hau, Txirri, askar biali dau medikuak, Jopelas, berela konturatu dek, Bai, berela konturatu dek, ez daukadala zorri bat ere. Bat ere ez. Ez? Ez. Eta ordea ze esan dit medikuak, onoko hau. Baiz ere geltokian ikusten baldin badut zorri bat edo beste, goitik bera fumigatzeko. Eta kasualitatez une honetan nire aurrean bi zorri itxusi zikin oso eta ondi daude. Beraz, fumigatu! Stop, Txirri! Stop, metxedes. Pelas. Txantxa txikitxo bat, besterik ez zuen. Elkarrekin ondo pasatzeko besterik ez. Beira, zintzo portatzen baldin baiz, utziko diagu urrengo abestia aukeratzen. Bai, Bai, tira ba. Orduan, berotu ditzagun ondo gure barrobusaren motorrak, bidai polita egingo duguta. Erki hori guazen, barrebusea! Bizkaira etorri gara, barrebusea, zelan dagoz bizkaitarrak, ederto dagoz, Arabara heldu gara, gustura gaude. Babarre busean, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian. Gipuzkoara jatu gera, osondo gaude, Lapurdirat heldu gare, busean, nola dira lapurtarrak, arruntongi gare. Babarre busean, babarre busean, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian. Nafarroara joan gara, busean, nola dauden nafar lagunak, agitzongi gara, Siberurat jinkia, busean, nola dia siberutarrak,
grabatu nau? Zuk? Edo zuk? A ber, zer gertatu da? Zer da? Ai, norena da traste hau? Seguro Pepitxok utzi duela hemen, ez da? Ez? Norena da orduan? Txirrirena da! Hau emozioa! Txirriren azken asmazioa izango da, ziur. Ze ote da? Ze ote da? Ui? Ai? Asmatu dut, metralleta intergalaktikoa da, ez da? Ez? Metralleta da? Ez? Badakit orduan! Bozgorailu supersonikoa! 1, 2, 3, 4, Pepitxo, Makallau! 1, 2, 3, 4, Pepitxo, Makallau! Bueno, metralleta intergalaktikoa espada eta bozgorailu supersonikoan espada. Galduta nago. Elbiri galdetuko diot, bale? Agur. Kukuru, kuku. Eta behin gure ikazkinei buruz zeozer jakitea gustatzen zaigula. Talde horrian bi neskatxok lirain ditugu. Lehenengoa Ane Fernandez dugu, ez da, Ane? Zenbat urte dituzu? 8. Ane, zer da telebistan gehien ikustea gustatzen zaizuna? Sintxan ikustea. Sintxan? Ederki bat, nongoa zera? Donostiako ze partekoa? Intxaurrondo. Intxaurrondokoa, ederki bat, zorte honean, Eta bigarrena, Garazi Arrieta da, ez da Garazi? Bai. Neri txoritxo batek esan dit eta ia asmatzen dudan, Irakurtzea asko gustatzen zaizula. Bai. Bai? Ez. Engainatu nahian, Zer da gehien gustatzen zaizuna, esan gure publikoari? Jolastea. Jolastea? Eta Donostiako ze partetakoa zera? Intxaurrondokoa. Intxaurrondokoa, beraz, Ane, agian ezagutuko zenun? Bai, ikastolatik. Ikastolatik, ze ikastolatik izatuzte? Intxaurrondo ikastola. Intxaurrondo ikastola, beraz, muxu handi bat bidaltzen diegu hemendikan eta zorte hon biei, Txaloa beraientzako! Osondo eta ona hemen talde urdina morrosko eta neskatxoa polit batez osatua. Nor dugu morroskoa? Asier Telleria. Asier Telleria, primeran. Eta ze gustatzen zaitu zuri egitea, Asier? Futbola eta girola eta igeriketa. Igeriketa, ara. Eta non egiten duzu igeriketa? Atletikon. Atletiko San Sebastianen? Bai. Osondo, hemendik agur bero bat bidaliko diegu, primeran. Eta nor dugu hemen? Noa Iturripea. Noa, osondo. Ze gustatzen zaitu zuri egitea, Noa? Trompa jotzea eta kaldereroz mozorrotzea. Trompa jotzea eta kaldereroz mozorrotzea? Eta konta iguzu trompari buruz zerbait, ze lehen osan didazu gauza interesgarriren bat. Maiatzean kontzertua dut. Ara, maiatzean kontzertua du Noak oso ondo, han izango geratu ikusteko, seguro? Eta orain, gure Felipe besterik ez da falta. Ator, Felipe! Ara, Felipe, badator! Beraz, guk gure lekuak hartuko ditugu, bakoitza bere lekuan jarriko gara, bai? Eta Anerekin hasiko gara, nahi duzuane? Ba, hemen duzu zure lekua, eta animo nahi duzunean hasi! Haupa, Ane! Iepa, animo, Ane! Animo! Ba, oso ondo, Ane, animo! Bi, ederki! Iru, Jesus emakumea! Lau, oso ondo! Bos, primeran zabiltzane! Sei, haupa, Ane! Zazpi, Jesus neska! Zortzi! Iaga, behatzi! Eta ama! Jesus, Ane, ederki aritu zara, ikusi duzue, Ane, ama sartu ditu,
Eta orain ikus dezagun Garazik zer egiten duen. Hartu zure lekua, hementxe duzu Garazi, eta hasi, presade? Aupa Garazi! Anai duzunean! Bat, aupa Garazi, ederki hasi zea! Bi, enene! Hiru, aupa! Lau, primera! Bou! Sei, iaia martxa hontan, zazpi! Ui! Zortzi! Iepa, ia, Bederatzi! Aupa Garazi! Ama! Oso ondo, Garazi! Hanik bezalaxe, Garazik 10 sartu ditu, eta talde gorriaren txanda bukatu da. Beraz, eseri momentu baten bankuan, eta talde urdinarekin hasiko gara orain. Talde urdina, oso ondo ibili! Talde urdineko neskarekin, bai? Noa, hartu pelota guztiak, ikatz guztiak akazu ezta? Hasi nahi duzunean! Aupa Noa! Bi, ederki neska! Hiru! Lau, oso ondo! Ui! Bost! Sei! Ui, ez da sartu ez? Hasi indarra akazu! Sei! Zazpi! Zortzi! Bederatzi! Aupa Noa! Ui, ez da sartu bazkinean, ez da lanea! Ederki aditu da, Noa bederatzi sartu ditu, eta orain Asierren txanda da. Beraz, Asier, ikusten zuen dagoen zure lekua, beraz, hasi nahi duzunean. Aupa Asier! Iepa Asier, animo! Animo! Bat, ederki! Ui, aupa Asier! Bi! Hiru, animo! Lau, primeran zabiltza! Bost! Sei, aupa Asier, animo! Zazpi, primeran! Zortzi! Bikain! Bederatzi! Iepa, Amar, etorri Asier bera! Tira ba, ikusi duzue, Asierre primeran aritu dala. 10 sartu ditu, guazten danak aurrera, ikus dezagun zer gertatu den finalerdian. Etorri danak aurrera, txukun jarriko gara, eta ara, zer gertatu den finalerdian, talde gorrian hause geratu da. Hanek 10 sartu ditu eta Garazik ere bai, beraz guztira 20 puntu dira, zorionak biei! Ara, eta talde urdinarekin ikusi duzue, Asierrek 10 sartu ditu. Noak bederatzi, beraz 19 guztira. Eta talde gorrian eska finalera pasatuko gara, zorionak! Oso ondo, baina hemen inor ere zijoa eskutxik etxera, eta begira zer motxila parea, eramango duten gure talde urdineko lagunek, zuen txalo ikaragarri honekin. Hoixe da, azte maila daukagun Donostian, ikastin paregabeak daude. Minutu gutxi barru finala jokatzera etorriko gara. Gero arte ez mogitu hortikan, gero arte agur. Entrenatzera goazen. Aspartuta nago, txirriren asmazio hori apurtu egin zaitetan eta gilzer egin. Avanti! Avanti! Buki máquina! Txibitón, segi aurrera, Magolio! Avanti esan diet, esan duk inglesa zulertzen. Kaixo, karapaixo, barkatu baina trabe egiten ari zara. Hemen bide erdian jarrita, supermerkatura joan behar dugu trastez betetako gurditxo hau eramatera. Trastez beteta dago burdi hori, oiz emozioa. Erakutsiko dizkidozu, mesedez? Presaka gabiltza handireño. Ai, mesedez. Unkituta utzi nauzu, baina ez. Favorez, mesedez. Tira, ondo da, baina askar, ez da gauta galtzeko denbora. Siribitón, Piskor. Adi, Mari Maestra. Zer da hau? Etxe! Ez dakit. Pista bat emango dizut, Eira. Alo, konferentzia transatlantikoa, Monsieur Txiribiton.
telefonoa. Hau pistola da. Ez telefonoa. Ur pistola! Mela, utzi nauzu, tximinu bihurria zara. Urrengoan argibili, mademoiselle! Era, orain, punta-puntako teknologiaz sortutako tramankulu hau zer den esan behar didazu. Argazki kamera. Begira, erakutsiko dizut ondo honek zer duen barruan. Hau, txongila da, txongila. Eta zu badakizu zaren, txotxongila. Beno, azken aukera eman behar didazue, Ikusiko duzue oraingoan, asmatu egingo dut. Honekin kontuxe, elementu auskorra baita. Hori bai, polivalentea. Elektronikoa eta polisemikoa. Badakit zer den. Oso erraza da. Sifoia. Ziribiton, asmatu egin di. Ederki. Zipa, egin dautzi nazue. Zer egingo diogu bada, amaitu da espektakulua. Ziribiton, presaka gabitzat. Oaxemak korrika batean supermerkatuna bestela txirrik akabatu ingo gaitiztek, Avanti, tutti máquina! Beraz, suflenekatura doaz. Nola? Eta urez beteta dituzten traste horiek supermerkatura eramango dituzten noski, ez da? Supermerkatura. Atxozar guraso, haurtxo eta gazte. Atxozar guraso, haurtxo eta gazte. Dendatik ezin irten, zerbait erosteke. Ai, oi, ai, zerbait erosteke. Supermerkatuetan milaka erosle. Supermerkatuetan milaka erosle. Bueltak ibiltzen dira, basurdeen pare. Ai, oi, ai, basurdeen pare. Dirua barra, taloi eta txeke. Enpresa erraldoien, ospeta mesede! Donostian baldago supermerkaturik? Beno, bila joango naiz eta denetik erosiko dut. Kuku. Finala! Epa, lagunok, hementxe gaude berriro ere. Igeldo korrika ingo dugu.
Kontxa Nigerian ibili gara eta Antiguo, Gros eta Mara auzoetatik bizikletan ibili gara, beraz, entrenatuta datoz gure gaurko bi finalistak. Lehenengoak Ane Fernandez izena du, 8 urte dauzka, telebistan gehien ikusta gustatzen zaiona Sintxanda. Eta lagunok oso ondo dantzatze omen du, baletean ikaragarri ongi biltzen dalako, beraz, zorte hon, Aneri eta Txaloak! Eta finaleko bigarren partaidea, Garazi Harri eta kirolari handia izue, gimnasia erritmikoa egiten baitu. Eta badakizu zer gustatzen zaion gehien helatuak, primeran. Eta bere guraso Ana eta Jose Mari agurtu nahi ditu. Beraz, txalo handi bat gure bigarren finalistarentzako. Ondo. Eta gure tren magikoa besterik ez zaigu falta. Felipe, ator! Ara, pixkanaka badator, Felipe! Ane, prest zaude ezta? Pentsatzen du baiez. Ja ba, zure leku hartu eta animo nahi duzunean. Aupane! Bat, aupa! Bi, oso ondo! Hiru, aupane! Lau, ederki! Bost, presun neska! Sei, oso ondo! Zazpi, primera zabiltzane! Zortzi! Bederatzi! Hamar, aupane! Amaika, jatena sartzituzun! Eta amabi! Aupane! Anek dena sartu ditu, amabi guztira eta orain Garaziren txanda da. Beraz, Garazi, zaila duzu irabazteko. Zure txanda. Jarri zaite hor eta hasi nahi duzunean. Epa! Bat, primeran! Ui! Animo, Garazi! Iupa! Bi! Oso ondo! Hiru! Bikain! Alpa, Garazi, lau! Bost! Animo! Sei! Zazpi! Iepa! Zortzi! Aupa, Garazi! Bederatzi! Hamar! Tira, bara, unok finala bukatu da, guazen danak aurrera. Eta ikus dezagun ze gertatu dan. Tira, final erdian ere horrela geratu da, 10 sartu dituzte, baina finalean markatu Anek 12 sartu ditu eta Garazik berriz 10. Beraz, gaurko garaia, Ane du 12rekin, zorionak, eta oparia mesedez. Eta gure lagun Garazik raketa eramango du oroigarri eta zuen txalo zaparra dau. Oso ondo. Eta Anerentzat gaurko garaiarentzat bizikleta zoragarri hau, zorionak Ane. Tira, badugu bizikleta eta raketa, beraz, triatloia edo tenis partidu bat, edo zen gauza egin dezakegu ezta, baina argi eta garbi dago, eharke pasatuko dugula, gero arte! Agur! Mirri eta txiribitori ikusi altituzu, Eske, ara, supermerkau batetera bidali ditut gauza batzuk itzultzera, multatzera, eta oraindik ez dire itzuli. Mirri eta txiribiton, azkenean iritsi zarete. Tira, etorri nigana, etorri. Nigana etortzeko esan dizuet. Mirri eta txiribiton, ez dizuet berriro esango. Nigana etorri. Bena, txirri, baina gaizki izaten ari aiz, nahaztu egin aiz. Nola esan behar dut ba? Gugana etorri. Hori zeduk oraingoa bestiaren izenpurua, gugana etorri! Aizu, hemen daukazu erritmo berria. Jarri dantzan, oraintxe bertan, oinak eta gerria. Inoxo, triste basode eta lanez gainezka. Gugana etorri, alakorik ez da. Oinaze guzti entzako erremedioa. Malkoak bihurtzen ditugu, irrifar gozoa. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide onak gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton.
Egipton zortzigarren marabila, pozaren leio guztiak zabaltzeko maratila. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskidona gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketxena, baietz, baietz. Inolaz ere guztiz animatu, hirurok ederki asko dakigu, zuek nola zirikatu. Gorputz hori kilinkalan dardarka, gugi gauza erreza da, eta... Baina eskenan nago itzen dena, hartaburu edo gaitu nalanta. Ez geldituk babalore modura, norkat erako sain. Nantzan asilea banatuta, tamona zu ere bai. Txiribiton, adiskide ona gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketxena baietz. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide ona gara benetan. Kaixo, arratsaldeon! Jok. Dakizuen bezala, gure triki-tron saioa mundu osoan ikusten da. Mundu osoan, gai! Beraz, lagun batzuek Afrikatik idatzi digute. Gabonetik. Gabonetik? Gabon gihortegur. Gabon, Afrikako herri bada. Eta lagun horiek bi oparitxu bidali dizkigute. Lore berezi bat eta liburu bat. Atoz, erakutsiko dizkizut. Atoz, begira. Begira, Lorea. Kontxo, hau da Lorea, bai. Lorea. Baina, iarduta dago. Ura behar du. Ura gerdu. Hemen dago. Ura eta urestatu egingo dugu. Urestatu egingo dugu. Ea, begira, Hori da. Oso ondo. Orain, liburua irakurriko dugu. Hona hemen liburua. Arraroa da. Zer gertatzen zaio? Badakit. Godakit. Zomorrak ditu. Zongorroak? Bai, begira. Begira. Elefante bat! Bobo, hori ez da elefante bat, ez? Hori da arma bat. Gai. Orain, gure Lorea garbi dago, eta berriro urestatu egingo dugu. Ur gehiago. Ea ba. Oso ondo. Ze ondo. Eta orain, bai, liburua hartuko dugu. Liburu. Berriro. Tente jarri! Txoin. Badakit zer gertatzen zaion. Triste dago, txistega kontatuko diot. Ez, Richeren txistekin nahikoa ditugu. Agen igual, kantatuko dugu zerbait, kantatu, bai, kantatzea ona omen da. Oso negio! Oiz dabil. Badakit, godakit. Zu badakizu, ez. Orduan, zergatik esaten duzu, badakit, zu dakizulako? Jo. Gure Lorea
gozez dago. Gozez? Bai. Txuleta got! Txuleta ez. Simaurra botako diogu. Simaurra? Bai, begira hemen. Hona hemen simaurra, pitxin bat, simaurra pitxin bat, hemendik, hori da, simaurra. Pizka bat gehiago, hori da, pitxin, bobo, baina, begira nola jarri nauzun, Kontxo, ojo, gorkatu elgi, ze desastre hutsa, ojo, gorkatu, tira. Berriro ureztatu egingo dugu, Ea, ahi ba, pizka bat gehiago. Listo. Eta orain bai berriro liburua. Hemen. Bueno, gauza bat egin behar dugu. Zer egingo dugu elgi? Zuen laguntza behar dugu. Ikusten baduzue gure lorea erortzen dela, abisatu oio egin ozenki, gu kontrolatzeko. Bale? Baina lehen da bizi, ureztatu egingo dugu. Ea ba, ura gehiago. Hori da. Bueno, orain bai. Orain liburu hartuko dugu, eta eseriko gea, hor, eserlekoan, bale? Osondo. Ea, tira. Kontxo, garriro, zente jarri! Txon. Ozenki egin, baina lehenago. Ur gehiago. Pizka bat. Hori da. Bueno, orain liburua, Liburua hemen dako, bea. Ze polita den Afrikari buruz da, Kontxo, zente jarri! Bueno, ur gehiago, ez. Vitaminak. Vitaminak, vitaminak. Nik ez ditut vitaminarik ekarri. Ni bai? Bai? Nun. Egin. Nola? Hau? Goi. Vitaminak dira? Golta hemen. Ea, botako dut hemen. Goz, lau, iru, got, zero! Oso ondo, Bobo, oso ondo, baina, mesedez, ezaiguzu ze vitamina da hori? Tolosako gagarrun erraldoi gat! Tolosako babarrunak. Idea hona zonduzu, Bobo. Ea, guazen sukaldera, ea, badauden vitaminarik. Guazen, agur, gero arte! Entzun, adiskideok, entzun jakin berri dudana. Nonbait, bi atzerritar garrantzitsu etorri hemen dira Euskal Herrira bisita egitera. Zuek ikusi aldituzu, Ez. Nik egiten esaten dizuete, irrikitan nago persona ilustroiek ezagutzeko. Zualtzarrat! Txerri bailazo memeloe, bailazo moñaño, Bai, jauna, ni naiz txirri, bailazo, jakintsua eta prestua. Eta zuek nortu zarete? Mirinov eta Txerribinoski gara Europako legebiltzarrak bihar dituen enbajadoreak Euskal Herrira bereziki etorreak. Hore bat da niretzat. Mil esker jaun agurgarria, enbajadorea agurgarria. Tira,
Istripu ergel bat besterik ez da izan. Bere ergal kategorikoa duke? Beraz, Europako legebiltzarreak bidalitako ordezkariak zarete zue? Bai, urtezko dala matzazue Euskal Herriko horrak eta horreztirrenak alaitzen eta divertitzen. Bai, hori egia da, egia da. Eta zer jaso duzue horren truke? Oh, zoragarria izan da. Leku guztietan onartu gaituzte, jende guztia beti gure alde egon da zintzo portatu dira, benetan, zoragarria. Gezurra, apenas, itzokerrak eta gauzokerrak, besterik ez, hori izan. Tira, ez da inbesterako izan, ez? Gu etorri garra, Europako Parlamentu horren izenean, injustizio horri konpontzera betirrako. Horre, akabo bide gabekerriak. Tira, zuek hain garbi badaukazue nien naiz burrustak hasiko. Tamalgarria da, zerre, hemen, zure lagun Mirri handia eta supertxibiriton hemen ez izatrea. Bai, baina badakizu, bi hoiek sekula santan ez dira garaiz iristen. Ez dira puntxuan inoiz aliegatzen. Ege kire nahiko merito, bai, bate, zua guantatzen. Aizue, nik atzerritar honi norbaiten antza ematen diot, Txerre! Bai. Horretik, Europatar guztien izenean, Europako horrezko domina, Europatar seinalatuenari emango diot. Hau, hore izugarria da. Ez dakit nola eskertu, jauna? Eta Txirribitonoski jaunak, horrezko lasoa jarriko dizu. Pasatu egin zarete. Personari zintzoenari ematen zaion. Pasatu egin zarete egitan. Hori asko da, hori guretzat gehiagie da. Makurtu. Bai, jaunak, bai. Barkatu jaunak, baina guzti honekin zorabi hautautzen hau zue. Fastidiarse. Nahikoa da egon zaitezte geldik behingoz! Akabo! Saten nuen banik, embajadora hauek ezagunak egiten zitzaizkidala. Txerri, ez horrela jarri. Bela, zoni... Tontakeria hau txirbitoni otu zaion azkeneko babukeria duk. Baina Mirri eta Txirbiton nola arraio, baina Europako embajadoreak nola arraio bururatu zaizue honelako astakeri bat egitea, Ze arraio egia duk, belas, hainbeste urte, Euskal Herrian batera eta bestera, mundu guztia divertitzen eta zer eman diute, esker miserable bat erez, hori, otartekorik erez, papelas, zen nahi duk izatea, hola, sari monumental horietako bat, egunkarietan asaldu, Mirriren argazkialeko guztietan, neska guztiak Mirrirekin gustatuta, opelas. Mirri, Txirbiton, mesedez. Ara, esageratzen ari zarete. Gu jende askok estimatzen gaitu. Adibidez, Euskal Herrian zehar aur pilo eta piloa daude gure kantu guztiak ezagutu eta gure txorakeriekin barre egiten dutenak. Bueno, tira, batez ere zuen bion txorakeriekin barre egiten dutenak, hori da. Noski, edorreki kantatzen dugulako, eta gainera sobra zuzua gaituk, Txirbiton? Eta hori ez alda ba nahikoa, Mirri, hori ez alda zoragarria. Adibidez, begira, pentsazazue. Gaur bertan, Mirri eta Txirbiton, zuetaz norbait oroitu da. Bai? Bai. Nor oroitu da gutaz? Ni neu. Kakasarra, Txirri, mesedez. Aizue.
Baina opari bat ekarri duzuentzat, opari bikain bat. Bai? Azken garai honetan, lan bikaina egiten ari zareten ez? Ekarri dizut. Oparia non dago? Oraintxe ekarriko dizut. Zaudetela zen. Bera, txiribiton, Ikusten, beti gaizke sakaritzen gara, txirriengatik, kanpo larroxa dela, memeloa dela, mutursuri badela, eta batzutan, gutxitan, baina batzutan, tira, ez da horren kalamidadea, hainbeste betxe, Aha! Politia, barkatu baina gure izteak astu zaizkidek. Zaudete. Tira, xabaldusakik, temoxo, jopenez. Nik, ez da pentsatu, ez da ni xabalduko, zebak bat ere interesik jakiteko xer dauen, xabaltzeko. Pik. Usai txarrik hartzen aldeok, ba? Egia, soinutxo badauka, Tik-tak, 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 tik-tak. Tik-tak egia! Bomba bat izango duk lehergailua! Birrinda gailua! Jopeina... Iritsi da oparia zabaltzeko ordua, ez aldizu ilusiorik egiten, unkituta zaudetera bat, beraz, nik zabaldu beharko dut, ondo da. Eta orain, Mirri eta Txiribiton, zabaldu ondo begiak, eta ikusi ze opari ekarri dizuedan. Ze, atxegin altzaizue? Txirri, zergatik egin ditu babukenia, hau? Zuek goizero, behar den orduan esnatu jeiki, eta leku guztietera puntxuan iritsi zaitezten. Horretxegatik. Bai. Aderki, saiatu baixe, baina alperrik. Eta Txibi, iritsi duk gure eskerrona agertzeko momentua. Txibidon. Txibi, guk ere eskerronez gure opari egingo diego. Bai? Bai, benetan? Meixotorrek, Txibiton. Jose Mari Gorrotxategi gure lagunak prestatu daka tarta berexiak. Mirri, Txiribiton, Gontxo, zue baitzaretela lagunak, demonio! Ilusati ingo ditiagu, eta bakoitzak bana jango ditiagu, Zoragarri! Txiribiton! Lenda bizi usai egin nahi? Bai, begira, Amuña Martxelonek beti esan ohi du. Hau bezalako tarta zoragarri bat dastatu baino lehenago, bere usaina hartu behar zaiola. Tira ba, bide librea, Txirri. Tarta puntxuan iritsi zai, baina Mirri eta Txiribiton alprojalenak! Zuei bai jarriko dizuela arupegia gorri-gorria,
eta ipurdia morea garrapatzen bazaituzten. Lurra, kapitain jauna! Ba, nik ez dut lurrik ikusten. Bai, gure aurrean dago, irla berde eta ederra. Altxorraren irla! Baizera, zuzu aluzinatzen ari zara. Gezurra! Egia, begira hor ez dago ez lurrik eta ez da antzekoik ere, Eta kapitainak beti du arrazoia. Ba orduan nik ez dut jolaste. Ai, tira, Pepillo, nire katale jotziko dizut, bai? Eta begiratu aruntza, seguru altxorraren uartea hortik handabilela. Zukala badio, zu? Bai, arrazoi zenuen nagusi, antxor aurkitu dut! Jupi! Seguru? Seguro la kapitaina? Ba, izu, aholku bat emango dizut, Ziurtatzeko begiratu beste begiarekin, Ia benetako altxorra dan edo. Bai. Altxorra dago, argi eta garbi ikusten dut. Ene, hoi piura daukazun astondua marinela. Bai, altxorraren bila noa. Hau emozioa, aberatxak izango gara. Pepillo, lehenago ireki egin beharko dugu, ezta? Bai. Ez dago altxorrik. Baina, aizu, gutuna zure izenean dator? Agian, altxorraren mapa izango da. Arrazoi zenuen berriro nagusi. Baina zifratutako mezua da. Mezu garrantzitsua, baina kode sekretuarekin. Eta zer dio? Ez dakit, ez dute zer ulertzen. Oso mezu nahasi eta kriptikoa da. Ia ba, irakurri ozenki, mesedez. Bea, adi guztiok. Jo, behin, goz, txiribitua. Pepillo, joateko ordua da. Zer esan nahiko ditu horrek. Zuk ulertzen alduzu zerbait. Ai! Kalabaza hutsa dakazu hor barruan, Pepillo. Ai, lagunok, garbi dago zer esan nahi duen mezu horrek ez da? Bai? Zer? Ba, trena hartzeko ordua dela, Eta horretarako txiribitua jo behar duzula, Pepillo. Seguro la kapitaina, hau guzti egitea tontakeria handia izan da orduan. Hori esateko ez zegoen zertan piratetara jolastu beharrik. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Chalo, pinchalo, chalo, pinchalo. Katutxu mispila gainean dago. Bandago, bigo, bandago. Zapata berriei begira dago. Chalo, pinchalo, chalo, pinchalo. Katutxu mispila gainean dago. Bandago,
Altza Belipe, trulalai, trula, trulalai. Altza Belipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Belipe,